Esaten da, familian hizkuntza transmititzen duena ama dala. Nik nire semea eta alaba euskaraz eztea nahi dudanez, ahobizi izango naiz. Nik dakidan euskara erabiltzen saiatuko naiz, bai familian, bai lagunekin, bai lanean. Horregatik, nik belarriprest naiz. Nik pertsona bat ezagutzen detenean, lehenengo hitza euskaraz ateatzen zaidalako, ahobizi izango naiz. Nik lagunekin euskaraz hitz egin nahi dudalako, belarriprest izango naiz. Euskara bizi nahi dudalako, ahobizi izango naiz. Kaixo, Poloniakoa naiz, 2 urte daramantzat Euskal Herrian eta euskararen erronkari ekiteko prest nago. Ni belarriprest eta zu? Euskaraz bizi nahi dugulako, aurten Euskaraldian ahobizi izango naiz. Ea denon artean lortzen dugun. Euskara ala ez gara, ni Euskaraldian ahobizi izango naiz. Eta zu? Lanean eta kalean hitz egidazu euskeraz. Ni belarriprest izango naiz. Nirekin beti egizu euskeraz. Ni beti belarriprest. Unibertsitatean zein kalean euskaraz hitz egin nahi dudalako, euskaraldian ahobizi izango naiz. Eta zu? Txikian nintzenean euskara hitz egiten nuen Lapurdigiko eskola batean, eta orain hitz egitea ahaztu zait, eta ni euskaldun lagunekin euskara mintzatzen dut belarriprest izateko. Euskaraz bizi nahi dudalako, euskaraldian ere ahobizi izango naiz. Ta laga erdara, bizi ganoraz. Ni Zaiuri naiz, eta 13 urte daramatzat Euskal Herrian. Ni belarriprest. Ta zu? Euskeria matxeetelako, ni euskaraldixan ahobizi izango nahi, eta zu? Egunerokotasunean, enpresa munduan, euskaraz bizi nahi dut, eta horregatik, ahobizi izango naiz. Hurrengo belaunaldiz epe euskaraz bizi daitezen, euskaraz sentidu pentsau eta maitetu daizen, ni ahobizi. Euskariekiko deketan konpromesuaitik, euskaraldien ahobizi izango naz. Even from the desert of Arizona, ni belarriprest. Nik euskaraz gurot bizi, horreatik euskaraldian be ahobizi izango naiz. Eta zu? Ahoa bizi, belarria prest beti, ni ahobizi.